gaur ez da atera, bueno, kondizioak hor zeuden, ez? Aukerak baita hor zeuden surf ona ateratzeko eta saiatu na, bueno, egin dut nire lana eta nire mailako surfa, bueno, pixkat agertu da, ez? Baina ez da izan nahikoa txanda honetan, oso surflari honekin egia esan. bueno, pixkat olatu, eskubiko olatu bat ari nintzen bilaka eta bi maniobra honak egitea, ba, banekien ez zela erraza izango, baina hor izango zen nire, hor zegoen nire pasea kondizio hauetan, eta bakarrik maniobra bat aurkitu dut, maniobra potente bat, eta pixkat nire ustez hori falta da txanda honetan, baina bueno, bai, borrokatu dut, amaierara arte sinestu dut, eta batzutan horrela da, ez? Nire lana nire gandik, ba, uretan egin dut. Eta gero bestea, resultadoa eta hori guztia, ba, ez dago zure eskutan, baina oso garrantzitsua da, ba, zer gertatuen ulertzea eta nola hobetu dezakedan, ba, baita ulertzea eta lanean jartzea. Olatu atupatu behar duzu eta gero maniobrak ere, ba, maila horretan egon behar dira. Nire kasuan maniobra bakarra izan dut olatuetan eta besteak igual, ba, maniobra handiagoak izan dituzte edo, bueno, maniobra espektakularrak, ez? Txanda honetan azkenean, ba, surf top bat atera behar zen eta nire kasuan, ba, surf solido batetan geratu naiz eta ez da izan nahikoa. Diferentzia markatzeko, ba, hori zen pixkat behar nituen maniobrak, baino ez dira izan olatu honak hori egiteko, ez ditut aukera honak izan azkenean, beraz. Horrela da. Urrengo itzordua diot gertu izango duzuela, laizter izango duzuela. Bai, Santa Cruzen. Santa Cruzen urrengo astean, beraz, lanera. Animo ba. Mi esker. First complete goal.